Ya está. Jose gorra, ze gorra entena ya. Vuelta de hostia, etxean. Maketo irratia, Ongi etorri maketo irratira jaun Andrea. Hau da, bai. Hau da, ahi da. Gure etxea. Ez dakit ondo entzuten bazaigun. Osea, mugitu bera. Bestera, behatu. Bai, bueno, en teorian bai. Pues norbait badago ez da kasa, eta esaten badigu ia ondo entzuten bazaigun, pues eskertuko genitzueke. Ongi etorri maketo irratira, maketo dekadentzia garaia. Maketo dekadentzia bai. Izan daiteke. Baliteke maketo dekadentzia izate, baina... Es que seguro que es aditz. Bueno, ez ikusten momentu bat. Tanketz bat. Zeran jende, zeran Kapital Luzuno, zeran zauz. Hor txatean itzeiten. A ver, behitu. Kapital Luzuno, esaten digu, galetzen digu guri. Zer da ikusi dozuen gauza así todo loka. Joder, ze ondo galdetzea, benetan, eskerrik asko galdetza egitik ze. Horai, afamatu bihurtzen ere gauza bat. Ya empieza, ahora, sí, es la hora, Bihurtzen ere gauza bat pizkaz, afamatua. Daritz? Es que gauz... Bakarrik, que lo Es que sentitzen dako No, a ver, denik eta ben, justifikatu badugu zergatik pasan astean ez genuen podcastik egin. Joder, pues nire nahizelako lan egin. A ver, pasan astean, es que azken aldi honetan maketo irratea gauz más langiles que nunca. Baina ez podcast langile. Hori, en plan lan egiten de lan egin. Hostio. Moztu zuzenekoa. Liador. Se cierra y se vuelve a abrir. Borramos voz. Vale. Gero editatuko. No, pero que en directo se queda el voz. Bada, ez kendu. No, bai, kenduko dut. No, baina gero ni borratu aldudala Twitchetik. Ni borratu dezakedala. Guau, qué liada, pero... Bueno, pero no hay que un caos, Cuba O sea, de repente... ¿Qué es esto? O sea... Venga, pasa Quiero la rula. que Eminem... La rula, venga. Al suelo. La cámara. Buah, qué liada, Martín, qué locura. Nolakoa de, kaixo jendez, egon da korte txikitxo bat, ez da? No, está con cortea. Bai. Youtubeko jendeak korte txikitxo bat ikusi duzu, ez da? Edo hor, ez dakit, zertxo bait. Bueno, es que arazo teknikoa. Gaurko gonbidatuak, plaka eunda maika... Eta dira gertuko. Eta Venturero Rivera. Ez dira gertuko, ez da, ez dute ditze ingo. Laro gorkoa da, pero mundial. Pero criminal. Zabaldu dira, porque hau beratuko da Askar. Oscar, hau beratuko da Oscar. Askar. Hostia, igual que es una sudadera. Me enseño un poco de pecho. No, diaris. Aurpegia es, pero el pecho... Eskatu da zer mantita, ordu iso manta. Es que nago... Utxeatea, bueno, igual. Sanato, esagatik... No, zabaldu bestera parez pare, eske besteratea... No, korrontea niri txarto, Joder. Nada, Ponte el buff del Athletic ese que... Bueno, jende, bai, así... Osa, bilborroken baina jende gehiago, Es que... Bai. Esan nizuna, baina ez nire etxetik ez hartu. Behitu, mira. Irate batzen dugu el patinete. Sí, casi. Irate kualtzatzen da, está listo. Bueno, pues ongi etorri Qué frío, qué locura, No, ya vamos a abrir por arriba. Vale, nondi zergo de komentatzea. Pues que komentuko nahi non, orain hasi dela... Bueno, galdetu du, Kapital Luz... No, baina lehenengo justifikatu behar dugula zergatik ez genuen pasan astean podcastik egin. Vale, pasan astean. Gure Martin Maitia. Ez dakit non zeuden. Bai, lan egiten. Joane, orain dau laborategi batean. Eta nor gehiago, Lander Korean jarraitzen du. Eta ni bakarrik nagoen disponible, eta... Ni, perdona. Eta monólogo, egiteko. Eta ja baten probatu nuen maketa monologoa, eta bata... Bueno, ze? 3.000 pertsona zuzenean?
Tu, Martin, zergatik ez duzu pasatzen... Ez egite. Zergatik ez duzu pasatzen streametik zure... Es que, hori urrengoan. Edo, ez da gaurkoan, ez da zaino ikusiko. Baina Twitterren igoko dut, baina bueno. Hori gerorako. Ez que gauza bat ez dakat prestauta, baina... bueno, ekarri dut, igual bai, pasa mutxila. Pues igual bai, venga, egiten dugu esta sección. ¿Qué sección? Bai. O sea, marketing improviso. Es eso. Se cancela. Se cancela. Bueno, es que el casco, espero que me gustatu izana. Tú, unos fifas. Buah! Ez daukat pes. Obeto. Osea, bi kamaratu bat al FIFA, bestea guri, gero... El Subway Surfers. Eta gero, beste aldean, tipo... Se gehiago da hor pizkartelea. ¿Te duzu el título, Dari? Bai. Vale. Marketo decadencia. Vale. Vale. Hori... Izenburu hori ez dago repikatuta. Seguro, seguramente. Seguramente. Buah, es que soilik... O sea, ez da salto ez da... Es que ya está Spiderman. Es que ahora Spidermander famatu denez. Zergatik da famatu Spidermander. Hilando. Bai, txoin, norendik ez gara horretara joango. Vale. Zelenengo, jaren dut gozat. Testu hori, zer da testu hori? Bueno, da beste gauza bat. Nahi duzu irakurtzea. Irakurtzea un tipo poema. Venga, baina ondo, con garbo. Bueno, en tipo bertso. Vale, venga. Que es que gazteleraz da, orduan ez dakit nola haratuko den, pero bueno. Va, ya empieza ahora, es la hora, solo puro rock, solo puretas del rock aquí, solo puretas del rock in Gasteiz, Jimmy Jazz, Gasteiz, Jimmy Jazz. Solo puretas del rock. Ahora, JK, Gasteiz, Jimmy, ya. Te lo ponía, Ribetzak funtziones otra Barnetik eta kanpotik ere. Falta horretzen nuen, pizkat maketoan hacer el puto imbécil. No, esta da la decadencia. Baina, en verdad politxa da. Vale. O sea, ahora ya guretzat. Hau da, kizu zer den, los episodios de La Vida Moderna Bai, eso sí. En plan, ilunean egiten zuten. Vale. Pues pizkat bai. Baina, joi barik. Baina? Joi barik. Joi eta jendea entzun gabe, eta famatuak izan gabe, eta ez kobratzen. Bueno, hori gero komentuko. Zer esan izen nuen? Bai, bainat. Jarri, bueno, ez dago da Instagrama ja irekita, no? Me hinchen no dituko zilo de Spidermander. Vale, venga, ikusten dugu lehenko Spidermander. Jarri TikTok, Spidermander. Kizuen orden Spidermander, ez da? Spidermander, gure lagunina. Pasan demoraldian hemen egon zema. Kaixo YouTube. Da, kaixo tipo Twitch, eman, Twitchan gertatzen da askotan. Bueno, ikusten badituzu gehiago YouTube, eman, Twitchlariak egiten dituztean, como, sekzio bat YouTuberatzako tipo. Ez da, hola YouTube, bai. Kale, eta txata azten da. Hola YouTube. Dani, kaixo YouTube. Horik ez que Twitchen ez da inor ikusten, orduan, suposatzen gutxien ez YouTuber zerbait ikusten. Otoki empirikoa. Utxiori. Eta tortaria jauna, A ver, eta hau, noiz duela zenbat igo zuen? Beitu, baina beitu zenbat bizita. Ez que loko, Mira, horregatik egin da... Ez duzu hor Google, duzu ja prestatuta, Google, lau. Ez dago zergatik, Vale. Gauza bat esango dut. Badakizu nortakoen bizirik. Hori da, tipo argazkiar bat da, Euskadinator berrogeikaren unibertsoko artzaliko bat, froga empirikoak ditu. Baina, esto izan dezaten, Nola izango da hori posible, Izan ere neure suriko miatu eta... Franco erraldoiarekin borroka bat eukizuen Antartidako 7. zeruan. Tal cual, motel, tal cual. Eta ya está. Nortakoen bizirik. Es que... Bueno, guapo dago, Eta gainera da, justo hartu oso ondo, oza, oraingoan lo de mesotartari eta mikros empiriko honen, pues, goraldiak. Txada bero bat gara izate.
Eta, por cierto, eta holan zabaldu dezakegu, eta komentatu dezakegu hau, atxo, ez dakit atxo izan bazen, eta azken izan bazen, baina atera zen Avatarreko telesail berria, pertsona, ez dira marrazkibizunak, dira benetazko pertsonestako telesaila. Apoio visual. Eta Netflixen... bueno, baina ondo datzen da, Osa, tipo... Eta Netflixen euskaratu dute telesail hau, eta euskarazko bertsioan, por cierto, euskarazko bertsioa itzultzen zuzendari izan da Monkey D. Luffy. Bai, izan da zuzendari. Claro, es que hori, nork... Abakitzen du? Nork erabakitzen du? Bai, oza, nork egin du... bikoizketa hori. Bikoizketa lana nork jarri du dirua, nork jarri du guztia. Ni idea, Oza, tipo, porque Monkey D. Luffy... Hombre, Monkey D. Luffy ez du jarri dirua. No, baina, zeukan como movida... Bueno, Monkey D. Luffy, berizena, Xavier Arquiza, saco de Monkey D. Luffy dicho. Da igual, la cosa, que zeukan como movida ikaragarria ez dakit norek... Baina, ona etorri zenan komentatu zuen, egin zutela, ez enpresa, baina beste talde bat, beste bikoizlari talde batzuekin, esplotatuak ez zirenak edo, eskubide gehiago eskatzen zituztenak, eta proiektu batzuk eraman dituzte. Orduan, suposatzen dut, orain gero eta lan gehiago... Osa, hau da beraien proiektu bat. Ez da, osa, suposatzen dela bikoizle talde bat, haien artean Xavier Arquiza dau, talde horretan, ez que ez du nahi enpresa deitu, ez dut enpresa bat ez dalako, supongo kooperatiba bat izango dala. Eta, telesaiak eta pelikulak bikoizten dituzte, baina era duin batean, hau da, ondo ordainduz bikoizlei. Eta, heldu zitzaien proiektu hau, Avatar la leyenda de Angen proiektua, eta euskaratu dute, Netflixen dau orain, ikusgai, eta Spiderman derrek papel txiki bat bikoizten du. Eta Twitterren ipini du ez dakit noren izena da, justo ez dakit baden soldadu baten edo... Eso egiten. Zer buklea sortzen. Bueno, baina hori... No ha entrado la broma. Bai, Spiderman... No, o sea, broma, eso da... Claro. Clarísimas, pues... Spiderman derrek duela papel bat bertan, eta... No, y la puta hostia. Oso brutal, eta eske, izan ditugu ja, bikoizlari, ez dakit, bikoizlari, hemen, makete erratian. Ole. Bueno, ni ere, bikoizle lan bat, aurkeztu nahi dut, ez nirea, baina da, komunitate bat sortu duena. Bikoiztu, bueno, ez dakit bikoiztu, ezin dezakegu ditu bikoizketa bat. Lortzen dezakegu ikustera. Ez da bikoizketa en si, baizik eta da audio lan bat. Por eso, badakizu Pagasarreko bloga editatu nuenean toma asko kendu behar izan nituela zure aurpegia agertzen zelako. Baina ni, claro, porque intentara grabatzen zituen, pues es que... Lógico. O sea, lan gehiago ematen didazu. Porque, pues hombre, ¿qué trabajo? Lanera. Qué remedio. Gauza da. Orain, pizkan en alta, dago Instagrameko kontu bat ze, Dario Meatzek, dakizun orden, igo du, igor zuen bere Instagramera, honen post bat, vale? Honen kontua, gero, aurkeztuko duana hau pizkatobe, bueno, bero, itxegin gudan hori buruz abaitare, da controles.ironi. Real cuenta. Kontu hau, bueno, esan daiteke ez dela pertsona bakarra, ez dela como komunitate batena, eta ona, igotzen dira gauzak de... Vale, no, kontestu jartzeko. Bakizue, baioten zainean karreteran, hemen nortzuk dakazue karneta. Vale, pues karreteran batzotan dao kontrol, polizia dago itxaroten, eta kontrol. Vale? Eta normalean, hauek ezin dia jakin noiz izango diren. Badakit zein ememea.
Eta orduan, jendeak abisatu egiten du. Ah, bai, el Esa mítico es, audio, el mítico audio. En la rotonda de Baracaldo. Claro. El mítico audio del pavo con la voz torra. Bai, Claro, eta sé que Darío te BH pensaré- igo zuen vídeo. China con radar. Después de la gasolinera Udo de Vieta, detrás de una caseta, dirección a Bilbao, según pasan las gasolineras. Ni be ikusi nuenan gainera, claro, es que Darío BH igo zuen, en plan, de la Ertzaintza, no sé qué, no sé cuánto, tal. Eta bueno, sin más, clase inicial. Vale, pues orain... Eta haude, en auge meme hauek. Joder, es que Darío MHek igo zuen, Porrotximaro ere beste bat igo zuen, eta... Orochimaruk. Vale. Ez dakit. Cuenta sobrevalorada, yo creo. Vale, bueno, orain repost, pues bueno, repost egin zuen konta honi. Eta ordu, pues hori, pues 1000 jarritxari ditu orain. Eta bueno, adibidez, bueno, lehiak jartzeko lehenetarikoa hau izan zen. Cipayos en el peaje de Durango. No se han parado ahí los coches, no sé, ahí no va, hay un furgón. Al loro. Al loro. Es que da tan... Al loro. Da tan nirosabaren ahotsa. Tío, pues zure hotza. Zure osabak egin marko luke horrelako bikoizketa baten bat. Eta, pues ekarri behin nitun, pues agian entzunez dituzen beste batzuk. Venga. Adibidez. Pareja de lagartos trabajando en el cruce de Garguera. Carretera de Garguera, vaca suelta en la cuneta, kilómetro 3. Itzen orain, Baina, hau nondik bidaltzen dituzte audio hau, dute talderen bat? eske hauek existitzen dira taldeak. Bai. Honen taldeak dira. Telegram eta WhatsAppko taldeak. Claro, haitea tipo ilegalak. Eta orduan sartu balzara, pues norbaiten ezaguna izaten eta hola, Ja. ni ez no sartutan ni nada. Saiatu nintzen, baina eske imposible da, ez baduzu ezagun bat, ez inezko da sartzea. Baina beno, eta orain ja konformatak diren, ez eta jendea daki danez, nola funtzionatzen duen, ba, jendeak bidaltzen ditu beraiek. Eman, entzuten du bat, eta zen, buah, ze farregarria, bidaliko diet, farregarria. Eta adibidez hau, oso politia da, nola egiten duen gramatika, pareja de lagartos trabajando en el cruce de Garguera. Pareja de lagarto. Dos picolos. Claro, dauz como hitz klabeak. Hitz klabeak, dauz. Eta adibidez, hau ere, oso hitz klabe, oso politia egiten zait dela. Carretera de Garguera, vaca suelta en la cuneta kilómetro 3. Vaca suelta. Vale. Hau baitare da mortal. Tráfico en Islares, justo antes de la gasolinera. Tráfico en Islares. Claro, eta guztia, Ya tan camionero. bidaltzen dituzte argazkikin. Eta adibidez, hau da, argazkia. Eta ja guztia como eskeletoak. Control, venta de rieta. Paran a todo kiski. Paran a todo kiski. Frase. Eta honek esan zuen. No, eta orain, eta justut, Furgoneta y patrol de la Archaina en la salida de la autopista del Goibar. De momento no es control, una acaba de llegar, porque acabo de entrar yo, justo yo iba detrás de ella, acaba de entrar, la otra estaba esperando. O sea que hay una furgona y un patrón en la salida de la autopista del Goibar. Todavía sin control. bueno, hau da pizka más y más. Uy, hau polita da. Hau da fusión de comunidades. Lagartos, para entrada a P9, en travesía de Vigo. Lagartos, control de alcohol y drogas. Control. Control. Mau, control. Y del chetao. Eta gauza da, Ea, zer dau, setup aldaketa. Bai, Bilbo Rock upgrade. Bilbo Rock upgrade, bai. Eta hori, baina gu uste dut, ja, ingen nula hemen, como honetako gauza, honetako audio bat entzun genuen zela, el clásico dela super luzea, pertsona batek zaitzen hori zela azaltzen non zegoen kontrol bat, eta kontrol hori zegoen tipo joaten lehioako gu Bai. eta hori zakila ze tabernan zara eta hori guztia. La mítica taberna del Villa. Bai. Hori da. Pues hori izan zan, en sí como lehenengoa. Classics. Es que hori no pentsatzen en plan... Zein izan da...
Atención, Guardia Civil, en la rotonda de Zapata, parando coches. Zein izan da, egon zarien, público, oigan bien, mantengan pendiente. talderik arraroenean. Guta biok jabadaki bezain. Ja, no, ni seguro si es nuestro. Egon zarien WhatsApp talde arraro batean. Telegram bai. Subir el de Clash of Clans. Bueno, es verdad, el de Clash of Clans bai Telegram el de nosotros interneto asko es charragosa. Bueno, bai, nosotros interneto porque son como célula terrorista. Baino, Clash of Clanseko segoela Mauritaniar bat. Zera, el piloto de cazas. Seguro. Es que... Ni uste dut benetan egia zala. Oso arraroa zen hori. Mira, bagu justo, es que gainera gonga talde berdin. Vale. Yo interneto, pues... Vale, pentsetan nuen azalduko zenula... No, tal vez biak azalduko ditut, bai. O sea, yo interneto zegoenean tal, yo interneto, bueno, pues... Esango un euskal podcast bat. Bai. Bueno, podcast bat, tal. Eta, pues... Euskal podcast. Ni Twitteran egun baten, aurkitu nuen link bat, jo internetoko WhatsApp talde batera sartzeko. Fanen, bueno, bertan zeuden, pues jo internetoko fanak. Pues imaginatu, nortzuk izan aldiren jo internetoko fanak, ¿vale? Imaginau, makete ratia, como mila aldiz retxele gehiago dauzkagula. Imaginatu makete irratiko fanak kontu. Eta egiten dutela gure fan guztiek WhatsApp talde bat, eta hor dao. Gainera, garai horretan, ez egon grupo de difusión, o sea, zen WhatsApp taldea de besten zenbakiak ikusen zenituen. Eta, pues, deitzen zen nosotros interneto. Que, por cierto, niri deitzen zidaten Lendakari. Coño. Porque garai horretan neukan jarrita en mi nickname de WhatsApp Patxi López. Hostia. Eta ni hitz egiten nuenean bete esaten zen, que hablan Lendakari. Eta ni gainera, pues, es que es biru aldiz hitz egin nuen talde horretik. Tetxetu zuten, pues, sin mar, cosas raras. Nire bota zeaten da talde horretik. Batez ere hitz egiten zuten sobre cosas amorosas, en plan, mutilazio rayadas, en plan, es que neskabrek utz... Tipo, segon bat, ni goratzen naz bat, vale, ya está. Eta gero, eta hain talde horretan gauz, gu daukagu Clash of Claneko talde, en plan, Clash of Clanen, klan batean gauz, deitzen dara... Ez dugu esango, por si acaso. Que vienen los opos. Baina, gaude klan batean sartuta dara klan nahiko ona. Bai. Serio txotomo da. Oso serio txat hartzen du Clash of Clans jokua. En plan, ni goratzen selektibitate garaian, edo azterketa garaian ez daki noiz izan zen, ezin nuela atakatu, egun batan gaizoik negoela eta taldetik jarri nuen, ezin nuela atakatu gaizoik negoelako tal. Me descendieron a veterano. Ez daki nola en euskeraz, vale, ni nintzen co-líder, heitsi ziren. Eta bueno, talde bat dute, WhatsApp talde bat dute, abisatzeko en plan, líder, lo siento, no he podido atacar, olako gauzak. Eta de hecho, es que WhatsAppetik gure klaneko líder, ditzen dugu líder. Bere izena da Ángel, baina esaten diogu, líder, no puedo atacar, oza, da como roleplay WhatsApp. Nire batzen oso bera, taldetik, eman, tipo, Clash of Clanseko txatetik, batek direlezun. Bueno, esan kontu euskaraz, baina guztia gaztera zen, mexikarra zen. Que es que da garrantzitza da historiako, esan zuen. Bueno, agian konturatu zarete, notizak ikusi baituse, baina orain lurrikara bat ematen dira. Lurrikara gozera en México, lurrikara potente. Bai, eta barkau, baina ezin izango dut atakau, beno, barkaida zuen, no sé cuántos, horrako zerbait, era como, bro. Eta, efectivamente, le pegaron. La brutal, Ángel de un dictador, total, Bueno, a ver, líder izan ¡Hola, Spidermander! ¡Yo, Spidermander! Uste gomar ikusten zure TikToka, irala indala. Egon gara be komentatzen... Zera nahin bizitza, famatu baten bizitza izanten? Egon gara be komentatzen bikoiztu egun duzula Avatareko telesail berriko fragmento bat. Nintzen lo de... Bueno, egon gara, sin más, komentatzen gara, zuta zitze egiten. Egon zitze egiten, zeben egin duzu lo de Mr. Tartaria eta Mickey Mouse Empirikonen hori bikoizketa. Eta, buah,
Bezki ikusi dut, Bueno, bai. pila bat taldetatik eta en plan, WhatsApp taldetik, nire ontseteteko WhatsApp taldetik, beste batek bidali egin zuen, eta gero nire ontseteteko lagun baten WhatsApp taldetik, osea, bere kuadriako taldetik, baita ere bidali zuten, pero tipo vídeo, m.mp4, zure TikTokerna. Ikusi, beharrezko. Bai, tal cual, hermano, tal cual. Eta oso ondo, Spidermander. Afamatua. Eta bainat zuze Telegram taldean egon zara? En plan arraroa, bueno, ez dakit esan daiteken. No. Ba, gure Clash of Claneko taldean, pues hori, Martin Tabio kasigien roleatzen. Jende hasi zen, bere benetako fisoak esaten, benetako lanbideak. Bai, ni bat militarra zen. Eta tera zuen argazki bat con un pedazo fusil. Hori da, pues... Bai. Eta nire zintzen esaten arrantzara nintzela. Bermeoko arrantzara bat nintzela eta bidali nuen, pues, Googleoko argazki bat de... barcos de Bermeo. Bai, behira, unire itxasontzia da, tal... Esan ez, bai, beti atakatu behar duten alta mar, oso gogorra da, baina, bueno, beti atake guztiak egiten ditu, eta... Azintzen roleplayatzen, pero saco. Tenés nintzen bandera, seguratzen, uste dut, egin nuela, tipo, que kale borrokako superaktivista militanta nintzela, eta egon nintzela txilotuta, eta juiziotan negola, eta horrekoak, botan ito, bai, es que, pues, flipas, zelako liatu denun, arreko no seke, Hostia, hain ezaguna da, segura ez dut neure jarraitzaile batekin topo egin. Hombre, edo sorpegia... Gugar, hemen gauz. Ni bezala. Ni ez da jarraitzaile bat ere zorkitu nire bizitzan. Ni ordea, bi. Ja? Bi? Edo hiru. Bueno, guarkitu ginen Durangoko azokan. Tu, goratzen za... Hola, como inciso, Durangoko azokan, hau dakik komentatu genuen Durangoko azokako... Baina, bueno, berriro kontatuko dut. Geuden momentu batean danak batera, en plan batu ginela danak, maketu erratikoak, baina be, Arkakuso, Jokin, Elene, Andrea, Durangoko azokaren kanpoaldean, borobil batean, joango ginelako bazkaltzera danak batera. Egia da, de repente, urbildu zen neska bat, en plan super NPC, Joaquin. Kaixo. No esaten zuen? No esaten zuen. Bueno, bota. Julen. Ez dakit... Kaixo, ez que ez dakit kaixo esan bazuen. Argazki bat atera naiteke, seguido. Esan zuen, Julen Sara? No, baina, lehenengo esan esan... No, lehenengo esan zion Andreari. Porque Andrea igual da... Edo Maitan eri, la de Guaseneko... Guaseneko, bai, uste dut. Argazki bat atera naiteke, algo así. Eta, zer erantzun gabe, urbildu zen beraren gana, manita, foto. Eta gero joan zen jarraian en plan azito como rondito, en plan Arkakusoren gana, Arkakuso, Jokin. No, Jokin ez esan, Jokin esan. Julen. Baimenik eskatu gabe en plan, Julen. No, eta aldu zen nire eskerretara y digo, itxaron que me pide a mí la foto, No, me llegó zen eskatzen en plan, egin zuen como rondo de bertako lau bost pertsoni argazki bat atera berarekin. Segurezki hor, pizkat, neurodivergentzia bat zeun. Segurezki horretan, porque, bai, kurioso izan zan. Gutxienez, zen neska bitxia. Osea, bere jokaera bitxia. Bai, esan normal. Bai, hirugarren pertsona izan zen Durangoko azokan. Nire izan zen. Bai, ez du. De repente, maketo erratuko zari eta tal. Hori zen gure... Oiz dut goratzen izena. Bueno, oso... Soy atorra. Ego, Martinek esango esaten duen bezala, oso majua. Dagun Martin decir majua. Majua? Porque es majo, majua. No somos en un bestero. Zintxoa. Bueno, Jatorra. Sí, koste zeitura izala, Jon Astelan, fotorolesta. Tu Gasparrekin. Baina, Jon Astelan zaita terroresta zer. Horain da la movida. Bai, umeo, bueno, betxat nik partikularak ematen dizkio dan umeari, dau beti ¿has visto el nuevo Brawler que ha metido? Es... Berdin zai... Eta, ofendidísimo nau. Oso! Ofendidos.org. Ume guztiak, dira en plan,
Me encanta el Fortnite, lo juego todo el día. Daude bete denbora guztian Fortniteri buruz hitz egiten. Bai? Pues ez, Fortnite ez da muy... Bai, jarraitzen dute Fortniteren inguruan hitz egiten. Eta, ez dakit ikusi baduzuen, zer gertatu den orain Fortnite. Bai. Yo su momento. Nati Peluso de Fortnite. Oh, es Osala! Lady Gaga Fortniten! Atera dute skin bat, Lady Gagaren skin bat, atera dituzte pila bat abesti, eta Lady Gaga emango du festival bat. Fortniten oraindik ez dau data finko. Tío, imagina... Eta, claro, ni todo ilusionado urbildu nintzen, umen gana, en plan, entzun duzu azkenengo Fortniteko azkenengo aktualizazioa eta Lady Gaga ertengo da... ¿Quién escucha Lady Gaga? Horrela entzun zidaten, seguro que los servidores estarán vacíos. Yo, vaya tonto, Quita niño que te doy una hostia. Yo me sé desfavores a Reno Toy, o sea, no la esan de saque su hori, tío. O sea, zuri ez gustatza, ok. Baina, esatea zerbitzarek egongo direla, utxik egongo direla a tope. Porque, behintzat, ni orain Twitter daukat beteta de Lady Gaga Fortniten. Daukat Twitter guztia con Lady Gaga Fortnite. Ya, a ver, zure Twitter no izango da bestela, en plan, coño. Me ha dado petao. Seguro. Tío, me imagina, en plan, yo soaz Fortnitera, erabiltzera zure New Lady Gaga Skin for Fortnite. Sartzen zara, squad, zuzara taldeko, zuzara auzokoa, eta zen duzu. Nire egote squad, solo baino, eta sartzen zara, vale. Zau duzu, Lady Gaga, gero dau, zure lagun bat, Peter Griffin. Irugarrena, con la skin de Gref. Eta Navarra con Kelsier, Volgarna con Drago, con el jodido Goku. Yvonne con la skin de Travis Scott. De Gref, Travis Scott, Lady Gaga eta Peter Griffin. Pum. Pues bueno, tal ditxela. No, no da juegazo del Fortnite, por la que recorregatik. Volando muy va a ser legendario. No, es que... Imagino Lady Gaga egiten kamikameja bate. Eta, sartu dituzte bederatzi abesti, Lady Gagaren bederatzi abesti Fortnitera. Eta ez dute sartu bueno, claro, lehen dauk lo de... Eta be, dantzatu dituzu dantzak de Lady Gaga. En plan, dauk, nahiko kurrau. Eta, ni komentatu dut Twitterren, ez dute telefon sartu, ez dutelako zerbitzariak esplotatza nahi. Ulergarria da. Ulergarria da! Pero tutsa mal. Hombre, sartzen duzu telefon, buah, que barbaridad. Baina, tu, komentatu nizuena taldetik que metisteis vacío terrible. Baina, Madonna eta The Weekndek, eta The Weeknd, no? The Weeknd. Estrenatu dute haien azkenengo videoclipa Fortniten, ez YouTubeen, en plan, exclusiva Fortniten videoclipa tena. La hostia. Baina nago esaten, nire partikularrak ematen dizkiodan umeari, ni 13 urteko ume bati, egongo da pendiente ikusteko Madonna eta The Weeknden azkenengo videoclipa? En plan, jartzen badiezu, el último videoclip de Yo Soy Plex, pues bueno, agian. Baina! Es que Gorcheta seguro esaten duela no irónicamente. Que Gorcheta nire... Obeto se esagutxa. Hoy ya consega con el Wild of Frank. El de... Wild of Frank. Wilder Frank. O sea, el Wilder eta Frank. El Wilder Shorty. Me llaman Plex, mami. Ah, vale. Pues nire partikularrak ematen dizkiodan umeari, Yo Soy Plex en liburua dauka. Joder, que... A ver, ni tu bi libro de Rubius, etxean. Baina, el libro troll, Ni es. Bueno, no hay ustedes desde acá, o sea, ya... Igual Martin dauka el de la review, también. Wow, xala, Badakizu, ez dut izena izango, baina leheno Martin duela gutxi gurutzatu den neskarekin. Ah, bai. Ez que ez dut nahi. Bai. Esan bere motea. Deustuko unibertsitate. Ah, bai. Es bere motea, hombre, que hijo de puta. Berak zuen 8-ren liburua. Pero tampoco... Baina 8-ren liburua erosita bigarren batxilergoan. Duro, En plan, eramaten zuen klasera, arestira, liburu hori.
Pues yo qué sé, zen azan liburu hori. Desakit. Egia esan desakit. Zen tipo historia bat, o sea... Vaya, ese un top bat, ese un topak. En plan... Baina, igual el retrasado no tiene cura el libro. Garai horretan ja zeukan, oza, solik zeukan gameplay kanala, ez da dut? Bueno, igual ez da sonar como... Top bat... Ze Lady Gagaren abesti jarri dituzte, bai. Galdera da, bale. Oraintxe bertan esango dizkizu, lasa. Ditut hemen. Jo. Nire Twitterreko kontuan. Jarraitu nazuzue. Vale. Jarri dute. Aplaus. Clásico. Aplaus. Born This Way. Clásico, también. Okay. Just Dance. Rain on Me, Ariana Grandeekin. Gainera, Ariana Grandek be skin bat du. Ni itxaten ari naiz Adolforrite jasen. Gero, Bloody Mary, famatu egin zana... Bloody Mary, famatu egin zana... Wednesday telesaiarekin. Netflixeko telesaiarekin. Deaths of Glory. Gero, Poker Face. Eta Stupid Love. Hauek dira sartu dituzten abesti berriak, baina lehenagotik ja zegoen Bad Romance. Eso. Coleito. Ura? Ura. Pero hartu. Zer nahi, ez dugu ezer Coca-Cola gian, baina ez dakit agian ez. Pero es que ez dute dan gomendik. Ba, edalontzi bat nahi duzu. Niretik nahi baduzu edan. Buke dago, mano. Ez badute telefon jarri, eske telefon. No, eske... No, Igeltxetau, etorri mesedez. Jarri telefon. Jartxe badugu telefon, me vuelvo loco. Pero va, casi ditugu... Seriedad, mesedez. Eske telefonen bideoklipa da, no ironicamente, eta gozatut benetan, YouTubeen dagoen bideoklipik onena. No, benetan, YouTubeen dagoen historiako bideoklipik onena, no lo digo de bromas, hau benetan dinot. Objetividad pura y dura. Da, 9 minutuko bideoklip bat, baina jarri, de pura magia. Jarri. Es que vuelvo loco. Es que a mí no me parece para tanto, Da, brutala. Boa, telefona, abestu behar du webkar. Igeltxetau mesedez, egun batan etorri gurekin festan. O sea, es que, loco. Vale, que... Le dauka tan loca. Amar minutu. Venga, sí. Es que esa niso que da onena. Porque da peliculón. Da como videoclip más peli. Ya eres ese tipo que guste a... ¿no? Bai. Vale, egin dezakegu... Análisis de teléfono. Bai, es que falta ese guasibar para el lado artístico. Baina bai, komentatu dezakegu, vale? Para el de Los Ángeles, claramente. A ver, tipografía en verdad ondo dao, Da brutala. Eta los looks. Bueno, tipografía Transformer, Sartzen da, Lady Gaga con pedazo outfit. Daukagu bi carcelarias. Bi carcelarias, en plan dos carcelarias. Ah, coño. En plan super sexys. Eta la movida da, dagoela kartxela batean. Eta denak dira, pues en plan, da emakumezko kartxela bat, por txerko. Un sueño húmedo de vida. Kendu beko movida mesedez. Horregon da irain bat. Tu, hemengo outfita da brutala ikusi. Mira lo que se viene. Begira sebeta horreko daraman. Mira. ¡Qué locura! ¡Qué locura! Es que... Lo hace todo bien. Gafitas fumar, Hau da zure... ¡Hostia, no nos digamos fumar! Es que esa tiene da brutala. Gafas punto fumar. Historia bat dudana, Es que los videoclips de Lady Gaga dirá torre. Hot Dog se queda corto. Niri, el de paparazzi, buah, me flipa. No, gafas fumar, qué locura. Que soy chino. Lady Gaga, telefonora, deitzen diote. Eta besteana da, telefono. Hilando. Lady Gaga. Eta marquita antigua de móvil. Ahora con Mid Classic Nokia. Lady Gaga idazkaritzara. Lady Gaga idazkaritzara.
Hemen doak, telefonoaren bila bere beste look on batekin. Bum! Hemen, Bofetón, ¡hola! Kodos mikrofono. Mira, es que... Volkanovski. Denetarik du videoclip honek. Gaga. Que empieza. Stop. Igo, métele. Copyright tú. Ya ves, el copyright. Creo que sea copyright, eta ahí hor silenciado, baina bena. Venga, Josu, kendo orkia. Dale. Vale, análisis. Oraindik Beyoncé falta. Last stream. Zergatik dago ekartza baten. Tipo, da olore? Suposatzen dut. Guai, izkoen ikusi baita ere esan, bueno, ikusi... Bueno, es que igual da pizko. Nik ez da duzatiko berena. Ah, bueno. Es que ikusi dut, igo duela lagun batek, que orain igo du The One Pilots como que indu resumen de todo su lore. Ikusi dut, ikusi dut posta, baina ez dut lore guzti irakurri. Abeste honetan daube Beyoncé. Look hau askotan errekeratu da Met Gala. Eta hemen kartxatik irteten da. Ojo, Pasito Michael Jackson. Vale, no sé, con un Soy super fan de Michael Jackson, Lady Gaga, doy con una colección que flipas de ropa de Michael Jackson. Ah, bai. Eta bira, kotxe hau ia ezagutzen duzuen kotxe hau. Gaga. You've been a very bad girl. A very, very bad girl, Gaga. Kaka, Lady Gaga. Kotxe hau bakizuen horena da. Ez dut ikusi kotxea. Transformers. Da pick-up bat, pero... Kotxe hori da erabiltzen dutena en Kill Bill. Ies egiten duenan la coñoneta da, ¿no? ¡La coñoneta! Lamentablemente es dar coche de alige. Ya. Esa pussy no sé qué. La coñoneta. Mayo. Pues tengo un momento a ver a Soto. Hi, honey. ¡El de Fast and Furious! Es la Roma. Mira. ¡Poison! ¡Oh my god! Toma, venga. Joder, el pavo este también, madre mía. El detallito, subtítulos en japonés por la cara, No. Da igual. Eta... Lo que es Chano Ao. Ya, en verdad Chano ha dado todo loco, Piense. Brother. Eta hemen egiten du una receta. Guapísimo la de repente. Nah, en verdad todo guapo. Galdera, Lady Gaga a la Beyoncé. Lady Gaga. Ahora que Beyoncé da un poquito. A ver, Beyoncé da oso top, De hecho, izan da aurtengo Rolling Stoneko la segunda mujer más bien vestida. Lehenengo izan da Rosalía. Top bat Rosalía. ¿Cómo? O sea, Maritu sari batzuk nori izan den hobe janzten den emakumea. Bai, eta Rosalía lehenengo eta Beyoncé bigarrena. Wow. Eta begira hau. Y Lea. O sea, loquísimo.
Es que Ileori dago oso guapo. Qué locura. Es como que Ileori, o sea, con como- un teléfono, da un teléfono hecho de pelo. Coño. You selfish mother. ¿Cómo? Upsis. Eta bain jartzen da el momento nacionalista. USA, USA. Momento nacionalista. Sabino gana. Hartzen da hor bapatea. Ez daki hondik. Chakurra ere, Gana, claro. koreografia dakizu. Ez, hombre. Denbora eman jure. Ez que, eta orain ikusiko duzue 21. mendeko gezurrik handiena. Orain konturatuko serie zein den 21. mendean egin den gezurrik handiena. Osea, nada de olentzero, ni nada. Olentzero bai. Claro. Menunbak ikusten gaituzten. El Pussy Wagon da, ¿no? Pussy Wagon, la coñoneta. Ahora. We did it, Hannah. Now let's go far, far away from here. You promise we'll never come back? I promise. Feminismoak dan egin dezake. Hau da! To be continued. Inoiz ez du continuatu. Cuidao oraindik. Pasatu dira 12 urte eta oraindik ez dagon Agian a continuación. Claro, igual forniten. Ba, bueno. Bueno, pues análisis. Zer deritxo zuen, gustatu zaizue. Bai, ondo. Ez que da, oso da. Eta gaur egun, zoritxarrez, eta oia... Jamunaz beste ordenati bila eta komunta. Eta ekarri da zu dagontxi bat. Daude, Erarontxi bat? Ni, oi, pasau. Erarontxi bat, paki? Ura dateko. Erabili hori? Pero que nago... Vale. Daude justo zukaldean, jarrita plastikozkoak. Ta nire kontestat. Ya me ez orain behar jantxita. Orain? Claro. Ez niz fijatu. Ostra. Qué locura, como conectamos. Claro. Ba hori, komentatu nahi nuena da, gaur egun, gero eta bideoklip gutxiago egiten direla, zorritxarez. Da como un arte que galtzen joan da. Orain... Eta menos los videoclip película. Hori ya daude guztiz ezagatuta. Lehen zegoen zuen pila bat. Azkena, mira, Taylor Swift ez dela gustatzen, baina azkenak egin duen izan da Taylor Swift. Taylor Swift egin zuen bat. Eta, hecho, hainbat sari irabazi zituen. 10 minutuko... Baina, claro, ez da... Esen soilik abesti da zen, bideoklip batean 3 abesti. Amigo... Orduan, claro, Lady Gagaren kasuan egiten zituen abesti batetik 6-7 minutuko videoclip. Es que el videoclip de Paparazzi da una locura. Edo, el de Alejandro. El de Alejandro era una polla. El Bad Romance. Es que... Qué cosa, cualquier cosa. Mira, justo eren egun jar nintzen un poco gabatxo, ez dakit zergatik, eta jar nintzen musika frantsesez entzuten. Eta esan nuen, ostras, musika frantsesez entzun bar badut, Bad Romance entzun barko dut. Porque dauka esaldi bat frantsesez. Es que literalmente yo Bueno, igaltxeta, zu zer nahiago duzu Lady Gaga ala Beyoncé. Ni esango dut Beyoncé gustuko ditut bere abestirik famatuenak, baina adibidez, bere azkenengo diska, Renaissance, ez dakit nola oskatzen den, bale? Gaude Lady Gaga noski. Bai. Adibidez, Beyoncéren azkenengo dau garbi, lehen garbitu dut. Pero la oportunidad segura. Beyoncéren azkenengo diska ez ait asko gustatu. Bizpairu alditan entzun dut, baina... Eta beira egin duela gira brutal bat, eta sari pilo bat irabazi dituela, baina...
Baina, ordea, orain justo atera dituen azkenengo bi abestiak direla Beyoncé Country. Beyoncé Country era, nahiko ondo dauz, gomendatzen dizkizut igeltxetau. Behintzat pasadatxo bat ematea. Igeltxetau, Bai. Ez nahiz inoiz Beyoncéen pertsona bat, Beyoncéren fana izan. Errespetatzen dut, baina beno. Beef total, beef total. Baniri. Ez que hau, ni... Galdera bat guztientzat. Osea, niretzat, igeltxetaurentzat, eta hemen dauden beste irurentzat. Eta, esan mesedes... Eta YouTubeko ikusten diguzuen guztioi. Pentsatzen baduzue, emakume baten, en plan, esata como, aukeratu behar baduzue. Mi madre. Aukeratu behar baduzue, ez du balio familiako bat izatea, edo tal. Aukeratu behar baduzue, mundurako, emakume bat, gure ordezkaria izatea, plan mundu mailan, plan, como, la mujer, eta gero, gizon bat, vale? Egiteko biak. Nicole. Billito complay. Baina, aukeratzen baduzue, en plan, como, benetakoa ez, baina, como, ez daki nola esan, como, representación de joe. Mujer. Bai, oza, gizarte no, mundu osoa representatuko duen emakume bat. Nire ustez, Beyoncé. Beyoncé, eta Lady Gaga ez? Eta Nati Peluso ez? Ez, begira, Nati gustuko dara pila bat gehiago, Lady Gaga baino, eta Beyoncé, eta Lady Gaga, eta Beyoncé baino. Baina uste dut, Beyoncé eskeda brutal emakume hori. Ematen dit... No, la risita. Guzti, munduko ordezkari moduan... Es que... Zure argumento izan da... No, es que Beyoncé... No, es que Nati Peluso... Es que oso gustuko dut Nati Peluso, pero baina Beyoncé da... Argumento, Es que... A ver, entzun... Nik behintzat... Beyoncéren show bat ikustean... Da como... Beyoncé modern da, esaten du... Es que modern, bai. Kaso horretan Beyoncé ados nao. Osa, zuek... Nor aukeratuko zen... No irónicamente. Ordezkari bezala. ¿Del mundo? Munduko, en plan... Emakume bat. Ordezkari bezala. Trump. ¿Qué? Tú es aquí, pero Beyoncé. Es que niri benetan... Nicky Nicole. Nicky Nicole, ¿sí o no? Es que Nicky Nicole... Ostras, zeratik galetzen dut Nicky Nicole sí o no? ¿Sí o no? ¿A qué? Pues me va. Vale. Nicky Nicole sí. Nicky Nicole bai edo ez. Bai ala ez. Bueno. Martín. Es que ez dakatea. Eta zu igeltxetau, nirekin adoz dau, Beyoncé aukeratuko lu. Igeltxetau, Nicky Nicole bai edo. Tu igeltxetau, majísimo, torri bara dagoen batan. El setor, no falla, Josu. Aitzegetu nahi da lehi da buruz norbaitekin. Josu. Eta erbarda. Etorri nahi duzunean. No, baina... Ez que ez dakit noiz goitiko ikusi duzuen Beyoncéren espektakulo bat, show bat. Egiten du como un performance, eta gero daraman jantziak orokorrean, eta bere hilea, bere talde, bere dana da, como wow. Beyoncé da... Da como wow. Nicky Nicole ez du gustuko Nicky Nicole. Ez da bai berdina. Nicky Nicole ez igeltxetau, esan du, Nicky Nicole. Vale, eta mutil bat aukeratu behar baduzue. Munduak. Ez que mutiaren ez dut inoiz pentsatu, Qué raro. Baina mutil bat, hostia, Tío, munduko ordezkaria. Bai, en plan, como... Wismitch. Datoz tío que se de repente estrelurtar batzuk. Eta itxegin nahi dute bi pertsonek izan bera emakume eta gizon bat. El bicho. Ordezkari. El bicho. Es que gizonak ez dakit biratuko dut hombres. Cristiano Ronaldo eta Mia Khalifa. Comentario más de cuña. Hombres famosos. Completa, imagina realmente esaten duela horako zerbait, en plan... el bicho... Mia Khalifa y Leo Messi. Y parienta. Amador Rivas. La cookie. La cookie. Alma y la cookie. Thor. Ay, mi cookie, ay. Adibidez. ¿Por qué? ¿Thor de qué? Thor.
Todos. En plan, Thor ez da, bera, aktorean. Muy australiano. Ez dakit. Gauza bat. Eske hau prestatuta sekzioa. Jo denbora emateko. Bai, Bai, sí, yo que sé, me tampoco para... Hau ta egin dezakegu. Baina ikustu dut. Botazioa Twitch. Twitchen, aukeratu. Pues es que ez da... Beyoncé edo miak. Ba, ez dakit, Caps. Caps! ¡Qué tolai! Pero tú... Yo ya. Ba, ez dakit, baina eske... Xpeke, Ya ves. Hombres... No de agua. Xpeke edo Mirwin. Dios, Aritz, está el momento. Cantantes. Es que Miri... Ba, ez dakit, egia esan da. Es que... A ver, que Doca Martín sexioa, no te quedes aquí buscando porque... No, es que me echen vídeo, vale. Bilatu... Trueno, atera zait. Luis Fonsi. Es que Michael Jackson... Jartzen du eskual. Michael Jackson agian bere garaian. Bueno, pues jartzen du masoiak abera atatzen bada. Arnold. Bai. Arnold Schwarzenegger. El Pachi. Bueno, nahi duzu. Vale, bueno. Ba, igeltxeta oso erantzun nahi duzunean. Ni hemen egongo nahi zuri entzuteko. Bueno, baina inbor da, bideo erreakzinua. Vale, daukagu Martinen sekzioa, vale. Vale, lehenengo, introdukzio. Ikusiko dugu bideo bat. Bideo hau atera da, duela aste bat edo pizka lehenago ez daki. Eta, pues bideoa, dago gracioso. Gero ja, badakit norein duen. Arregarria. Badakit norein duen un makina. Baino, dago gracioso. Eta, benetan ondo egin da, osea, lortuko duzaren ikustean, en plan, seri buruz den. Eta, seri buruz itxik moduan ni. Bueno. Ez da egiten zotuko dituzu, Igo. Me cuenta. Baina konturatu bat zate, post daude, bera konturatu bat. Hau, hortaz egiten gode, bai, puta da gura, baina ez, hemen txe, Sí, gelditzen zu momentu atuan bidea. Ezagutzen duzun, utilau. Osea, badakit ze kontu den. Baina da youtuber, en plan, eta gauzura argazkia. Claro, es que gauza da egin duela Euskal Memelarian masoiak. Como vídeo de teoría, ¿sabes? El paño euskeraz. Eta bitu, Lehenengo, para. Lehenengo. Gameplay de Minecraft, parkour de fondo. Parkour de Easy Mode, Cubecraft. La sección. Eta gero, esaten duen ere harira, ya siento como argazkak, pero ahora en plan, contexto, es el espacio o lugar donde se produce la comunicación. Super mugo. nire txorradak bate joan izateko, gauzak, hasieran, bazeman zitxon. Gipuzkoarra? Euskal Herrian, ETV zitxon programa bat, elgerrana kaniekin dakoa. Gero bat batez, 2008an, teituan, 50 hola Instagramekoak memia igotzen euskeraz. Da hori bakarrik ditu famosoak eta azkeneko 4 urtetan ez dekin inor behar bezen famosoa. Hoi zerdek, ez dekela inorrek gehiago kuenta batin. Básicamente, behaien artean egite bakaera eta dena kontrolatzeko lagoitikan. Nik usteet, klaro daula, eta klaro dauna, bigarrena da. Arratxaldeon, zurekai! Esan zak? Nire ondorio propioetatik, soldoko izkizuet atetako sospetxosuak, eta nire ingenioak inindako... Igo bidearen volumena esan dut. Bueno, hemen aldezu ikusi nik egoten piramidia, baina hauetatik garantzia goia gintarien. Para. Lehenengo uste dut, botatzean, eta uste dut, jarri ezakezula pizkat como kalitate gehiagorekin, ikusteko pizkat zein diren, aretzen diren izanak. Bale, aretzen da, zora ikusteko. Herri sumea sin más, ez da nina agertzen. Bigarren mailako agintariak agertzen da Princesa Letizia, ezagutzen dut. Sitpos Basatia, Erleuntziaz eta Gipusi Jatkoz. Ez nago esate ezautxo da princesa, en plan, Twitter kontua. Osea, es la princesa como tal tonto. Goia agintarietan agertzen da Simaur Post, Euskal Megintza Berria, Sardintzarra, Lakrastia Manin,
eta Horni Gorriti, eta PNV Gaming. Eta zergatik zure da urdinez. Zurea ez, la Crastian Maninena. Zergatik la Crasta urdinez. Yo que sé, ez dakit zergatik. Leaks. Bueno, es que gaur da el día de los leaks, Venga, Martín, era escuchar peli y vamos. No, ya ha ocurrido. Es que no sé, he intentado eso. Baina hauetatik garantzia. Bueno, nekelo kenduko. Batzutaz oso gauza ikusgarri gateixkiat, baina beste batzutaz urdia ez da deserratea atzia lortu, ze bueno, batzuk beste baino beto manejako zuen beren informazio pertsonala. Askoz gehiago liatzen jarraitu gabe, bain informazioa sin masekuena zekagenetik hasiko nauk, da gero ez da personaje ilunagoak ezautzen. Horlako gauzak, Horni Gorriti. Itxatenean egia esan da, tipo honek zekakena baino kontenido gehiago zitxekala, baina ez esango jau. Hau azken finean elitekoan notiziak da difunditzen jutekenak. Fake news baek, da bueno, lotxagarriak begiteken dena, ze dena notizi faltxo hola bakarrikan igotzen. Adibide ona, kargazki hau, hemen alde hau ikusi bideojokutako pertsonajeak Carlista ekela, baina hau claramente gezurraek, ze denak ondo zikiguk, Kratos, Rastafari baekela, Metro Froga. Hau ez dek igoiken notizi faltxo bakarra, ez haure bai egozin, hau lotxagarriak, Julian Jantzik inoiz ezin hau idatziko, baina hildako bat eta zitzeitia pekatuek. Vamos a decapitar a este. ¡Ese viejo cargadero de mineral! ¡Que utilizaba el S1 hecha milita! Ay, Otarra. Referente. ¡Guardábamos ganadas semanal! ¡Y a los picoletos hacían volar! ¡Yeah! Bueno, beste tipo onda... Asko guzti musika! Zeratenak mafioso baikela. Asko guztuko la marillatzen Ekela mateik baino, ez dek. Gustuko nola mainitzen duen volumena. Pizzeria. Ja, total. Da pizzeria. Lehenoko bizitzatik ateatzen. Grupo guren pizzeria. Dago, susurrando. Da, hola lortu zin. Ja, ezin dago ez. Petati borratzen. Llego peor zu. Baina, kide berria... Hori bai, godezak eso altavoz. Trauka atzetik un más y un menos. Mira, que biratu behar duzu. Atze bestaldean. A veces pasa Azkenengo biaia heavy dituk. Hau nagoen berdek. Hilabete batzutako lana izan dek aurkitzia, baina azkenean argazketan parentesko aurkideat zientifikoakin batea, eta hemen zeskatzuak. Ondaz aparte Wikipedia jartzi bere zelda propia nigo da, baina gezurra, FBI-a protección de testigos esartu zituen, da bain gobernuak esan zituen benak egiten azteko da jendeak ezin ezer sospetxoko zen. Puntagaldik bestea guan, mundu bat. Azkenengo eta informazioa teatzia bastante zai izan dek, baina azkenean eorituak bere izeneko letrak ikertzen da hau aurkitu nian. Xinor postetik letrak orden zaldatuz Karlestora alde horretu. Eta esan duzue, zein den tipo hori, nanik izan behar Mr. Tartaria horrek, igual gehiago esan duzue. Baina horrek gauzaz esik. Adibidez, argazkien ikusten zuen bezala, Antartida jungoan mangamatxetan, atzen ikusteken, zerak, laugarren dimentsioko izakian kubo. Baitare Afrikan tipo bat lehoi behintzen ikusi zin, eta azkenekoz bere lengua de fuegokin Popocatépetl sumendi itzali zin. Bueno, idolo ekera. Bueno, ni klara doa da grabatzea, zestela gobernuak nire kontrolarreko ditu, da ez dituke ondo nire baratzen bideo gehiago. Bueno, Vale. Quita esto. Vale, Joan bere kanalera, mese.
En plan, bideo gehiago ditu. YouTube. Bai, baina ez dira antzekoak. Ez que abruta. Bai, oso egin da dago, eta dau como hor, pues hori, dauko komedia, baina nie entzun dakot, da hori jendea uste dula, ez delako benetako masoi topo bat. Hau da, ez dela benetazko masoiak. Ez direla, hor agertzen dienak, ez dira benetako masoiak. Eta orduan, nire sekzioa, egin duan PowerPointa da, zein diren benetako memegintzako masoia 100%. Hau, hendik aldatu daiteke, baina da 100% real. Jarri lehenengotik. Real Nada presentatzen. Pum. Real Eukal Insta memergintza masoi. Bea, paso. Vale, lehenengoa. Da, norako da mementzaren egitura. Hau da, sortu daiteken simbolo. Zu memegintza irudikotu nahi baduzu, hau da, atatzen ezun simbolo. Hauk zer representatzen du? Zirkulua da mementzaren barruan daun guztia. Vale? Zirkulotik kanpoan dao beste gauzak. Hau da, errealitatea. Tipo, dute que sacar el carnet de conducir, basoaz zirkulotik kanpora. Porque memegintza horren ezin duzu, yo que sé, kotxe karnetatera. Ordan guztia da zirkuloen barruan dagoena. Eta gero triangulua da, tipo, eliteak edo, bueno, no eliteak, pero tipo, sortzen dituzten pertsonak. Sortzaileak. Masoiak. Ez dira guztiak masoiak. Jarraitu. Orain, ikusiko dugu nola dagoen mi kolega. Nola dagoen moratuta piramidea. Vale, piramidea. Alde batetik lehenengo dauzkagu zazpi zati desberdintan dagoela banatuta. Lehenengo dau, zati como basuena. Bueno, no, hobesan da. Azteko, ikusten duzu dagoela bitan banatuta. Tipo, masoiak izan ezik, beste guztiak dauz Baif edo Elisaren atala. Ja, baina mugitu pizkat pantalla. Tipo, ikusteko hobe. Da, maz pantalla. Ezin da esko mugitu, Ezin da mugitu. Ez que kablea ez da oso luzea. Ai. Bueno, ikusten duzu. Bai. Vale, gauza da. Aldeate, eskerren dagoen guztia da Elisa, hau da, el Baif, la vibra. Eta gero, beste aldean dagoena da content. Kontenidua. Kontenido. Lehenengo dago, zatirik basuera direla Baif manipulatuak, hau da, eliteak bere zirkuito guztian egiten duten Baifen moldaketa guztiak azkenan geldatzen dena da, Baif bat, dena como erabaki dena zer den la cosa de ahora, zer den pentsatu behar dena orain, eta hori da Baif, eta honetan sartzen dira Baif manipulatuak, hau da, jendean manipulatu izan dana, honen Baif zirkuito. En plan moda, no? Bai, tipo moda. Modan dagoen erabakitzen dute goikoak eta gero bekoek hori da, tal cual. Reproduzitu. Eta content dat más tipo repost. En plan, zer da egingo dan kontenidua. Zein da, justo orain famatuak izango den argazkia edo olakoak, bale? Vale. Orduan, daoz, 3 maila desberdin, honen barruan, dao lehenengo, Baif manipulatuak eta langileak dira content manipulatuak, hau guztiz manipulatuak dauz. Gero, maila ertaina dela, Elisa ertaina, hau da, Baif influencerrak, hau dira, Baif manipulatuetara bidatzen dituzten influentziak. Tipo, hauek erabakitzen, hauek dira como emisarios, como misioneroak. Vale. Baina beraiek ez dute erabakitzen zen izango den Baifa, edo nola aldatuko den. Hor dago Dulceida. Bai, egon golitzateke. Hau da, Euskal Memegintza, Dulceida ez da Euskal Memegintza, baina. Eta gero dauz irautzaila kontentan dela, dagoen kontenidua hartzen dutela eta beraiek zabaltzen dutela, baina nahi duten bezala, orduan hau da pizkat bereziagoa. Eta gero dau Elisa altua, hemen dau Baifaren kontrola. Norbait sortu inda. Maketu irratia zuzeneko erdian testingururik gabe, sartxa bezalako esperientzia. Elisa altua. Eta hemen dau Baifaren kontrola, egin dakote Baif, egongo den modan dagoen gauzak, beraiek kontrolatuko dute nola izango den. Ez dute kontrolatuko zein den esentziak azkenean masoiek ateratzen dute, baina
beraiek como que hasten dira como, no esan dezaket, como la primera rueda del engranaje, ¿vale? Beraiek ezagitzen dute nola hasiko den, eta noblezia kontaren kontrola berdina. Irautzailek bezala, baina beraiek irautzaileen gainetik dauz. Eta gero azkenik dauz masoiak, dira esentzia, gainera, dira pizkat, ilunetik kontratzen dute guztia. Zuek ez dakizu kontratzen hori dela, baina benetan hor dauz beraien mobila egiten. Eta bederatzi hori zer da, bederatzi masoi daudelako? Ez, dira ezin maz banatzeko. Bale. Banatzeko zenbat gauza dauzen. Egiten dute banaketa hau. Bai, dauz, bat eta bi, bat dira. Baif manipulatuak bi langileak, 3 eta 4, 3 dira Elisa ertaina eta 4 irautzailea. 6, bale, bederatzi ere, baina 0, 8 eta 7. Hau da, geroago ikusiko dugun gauza bat, baina bueno, hasiko nesa saltzen pizkat nola funtzionatzen duen, 7 da, zelako dauz kontu batzuk erabiltzen direla, badibidez, baif manipulatak edo langileak manipulatzeko. Bale? Dira, kontu batzuk, ez direnak pertsona batena, baizik eta badibidez, kaso honetan, Elisa ertaina eta irautzaileenak direnak, eta hauek jende herri zeian botatzen dituzte, beraiek vibrak, beraiek kontenibua eta hori guztia. Bero, berdinak gertatzen da Elisa hartu eta nobleziaren artean, horrezagatik dentzen da 0. Ze 0 da, komentzua, da como el gran filtro. El gran filtro. Eta hauek kontrolatzen dute, zer izango den, oza, haiek, erabakitzen dute, zer gertatuko den. Dana erabakitzen dutena da, bederatzi. Hori da, bai, baina hauek, como que, hasten dira un poco, oza, bederatziek erabakitzen dute zer izango den, eta 5 eta 6ak erabakitzen dute nola izango den. Vale? Osea, eta 0 da, como, daukaten herramienta, Elisa ertaina eta irautzailea kontrolatzeko. Vale? Eta baina 0 orduan da como la cámara alta da, ez du inolako funtziorik, baina bere onarpenari barik ezin dira aurrera joan legeak. No tengo ni puta idea, baina suposatzen dut baiaz. Eta 8 da como, da, uste dutenek, botera dutenek, uste dute, botera dutela, baina benetan manipulatuak izaten dira sistema eskutuengatik, eta hauek dira 8 dira sistema eskutu hauek. Vale? Osea, eskutatuta daudenak dira 8an daudena. Edo bederatxia. 8 dira erramintak, 8 0 eta 7. Bale. Erramintak dira, soilik erramintak. Ez dira benetazko gauza. Bale. Ez dira pertsonak, sabes? Ez que hau lertzeko zaila da, Bueno. A ber, dauz, dauz. Bai, eta nola ondoreztatu duzu Augustia? Ez que, dara matzat denbora asko. Hau ezagutzen eta hau nola funtzionatzen jakita. Bota horrela. Vale. Hau da, lehenengo eskaloia. Megintzeko eskaloi basuena. Hau, hemen dauz kontu basuenak eta manipulatuak izaten dienak. Eta hauek pizkat egiten dutizte, kontenido txikia ez dena asko heltzen, baina beno, dira como esparcir, sabes? Eta hauek alde batetik batak dira baif manipulatuak, hauek goikoek erabaki dute zein izango den baifa honentzako, eta biak dira kontenidua. Ikusten duzunez, konteniduko askoz gehiago dauz, logikoki, sare sozialetan kontenidua ikotzen da, ez baifa. Baina, beno, bateko taldeek uste dute, como que beraiek dekote como una personalidad, eta una vibe, eta una cosa super propia, baina benetan dauz guztiz manipulatuak. Eta bikoek egiten dute tipo repost, eta holan, eta jarraitzen dute, goiko esferek egiten dutena. Eta hemen ikusi... mitika, bi zenbakikoak dira mitikaz kuentas que repostean. Ez dira repost, baina jarraitzen dute como el tipo de meme que se sigue. Egiten badira vídeos de no sé qué, hauek egiten dituzte. Egiten badira un meme, ez daki zer plantillarekin, egiten dute meme bat, ez daki zer plantillarekin. Adibidez, munduko Twitterreko konturik txarna, Euskal Herria fumar, non egongo litzateke? No, gora egongo litzateke, jarraitzaile asko dituzunean botere bat dakozu. Influencer. Claro, hor dakazu influentzia bat, edikuso gorago. Euskal Herria fumar egiten zuena zen lapurtu memeak. Eta hori egiten jarraitzen, no? Bai, baina berak erabakitzen duzen memeak lapurtu, sabes? Eta berak
berak igotzen dituzten... Eta gero modan jartzen ditu lapurtutako, berak aukeratutako lapurtutako memeak. Hori da, baina goiko esperak badakite zer lapurtuko duen. Osa, prestatu dute guztia berak lapurtzeko nahi dutena. Horrezaitik, beraiek kontrolatzen dute, baina berez kontrol edo potere bat dekote jende herri sumean. Vale? Hemen, adibidez batean ikusi alditugu kontu ez oso famatuak eta asko diagarra itxarle, adibidez Urkoño. Arginano turko. Zuloide, basajaun, olkia, karpintxo edo ezin loegi. Eta gero, bestaldean dauz kontu asko dozela hilda, edo ez dituztela ja gauzak igotzen, edo ez dituztela ja eser igotzen, adibidez siripost.exe, Gipuzillat postin, Talobel, Euskal Memelari 666, hauek ez dut eser igotzen pitxu ez dituzte. Gero gauzak tipo memes basarrate, memes bilbainos, dauz onelako kontu asko dauz, baina hau guztik manipulatuta dauz, adia, como guztik manipulatuta. arabarpatata_troll.malchurra Nombre pocho. Protosrori Jurruspontik posting. Eta horiek dia, pues hauek dia tipo eskaloi bat zuena. Nahi dozue, pues bueno, horreko zue ikusteko, nahi dozue ikusi Instagramak, eta hori hau guztiak dira Instagramekoak. Eta hauek dia, pues eskaloi bat zuena. Bota aurrera. Hemen, erdiko eskaloia ezagun genuke, influencerrak. Hauek, botere pizkatekote, zer gertatuko den. Hemen, gauza oso, arraroa edo pizkat bitxia dena, da, hemen sartuta dagoela, Aitor Tok eta Tok Band. Hau dela, musika talde bat, azken finean. Baina, eske, Aitor Tok, uste dugu baino, askoz gehiago sartuta dago, memegintza munduan. Eta askoz gehiago, influentzaeko, honen guztian. Eta orduan Aitor Tok, hor, botere bateko. Eta Tok Band, beraien, nola egiten dituzten beraien postak, askotan ikusten da megintzan eta goiko esferen influentzia, eta azkenan hauek jabaitxale asko dituztenez, influentzia bat izango dituzte herri sumean, orduan hor jarri ditut. Gero, beste hauen artean dago, Sagrado, daoz, beste kasu berezi dira, Sagrado, Lil Gudari, Izurri Baltza esan daiteke, Herri Batasuna, Herri Batasuna ez, hori da beste gauzak edo Absolut Urdulizonean jarrizim, direla maz... Non da Lil Gudari? Sagradoren behan. Eta hauek dia gehiago, dauzenez esferaltutako talde barruan dekoteko botere bat, baina beraiek berez bereien kontutatik jendearen kontrola izateko ez dekote askorik. Baina dauzenez hartuta beste jendearekin edo kontaktu dauzenez botere gehiago duten jendearekin, hauek bai dekote... Lil Gudari añantu dago. Gero beste kontu batzuk ez direna memei buruz, baina influentza bat izan dituzte direla kebab mungia, dela kebab bat, literalki, kebab bat, eta herri batasuna, dela herri batasunaren, herri batasuna tipo alderdi politikoa. Instagram kontua, oso ona dela. Eta gero beste Insta kontuak dauz, Lakraste Manin, Otxarko Postin, jardunaldiak, Bermeo Doktorea, Otegi Gamer, Leorrena, Txintxua, que en kaso hauetan Leorrena eta Txintxua Instagram ez dakote como kontrolik, baina beno, Twitterren badekote beste jarraitzaile askoz gehiago, eta orduan, pues hori, Princesa Letizia pizkat berdinak gertatzen ari zaira, eta hori. Eta gero beste aldetik dekogu, kontuak, ez dauzenak erabakitzen zein izango den bai faldaketa hau, como moda aldaketa hauen barruan ez dakote kontrolik, baina badekote kontrola, pues agian nolakoa izango den kontenidua, plantillak eta hola. Pues ja, betxele gehiago dekote. Manifas, Oiartzungo, dela Oiartzungo... De Oiartzun. ¿Qué me dices? De Oiartzungo kontu bat. Eskalopetarra Agirre, Salvator, Patxiku.kalamua, PNV Gaming, Sagardo_Jategi eta Afalduen Boragaldo. Ikusi deizako baitare, Sagardo_Jategi eta Sagrado direla kontu berdineko bi admin desberdin dekotela bizion desberdin bat. Nola izan barko den memegintzaren gestio. Bota horrela. Hemen ja azten gara, benetan,
kontrol oso handia ekoten jendearekin. Lehenengo, bilbotarrak Bilbon? Bilbotarrak Bilbon? Bueno, esan goratzen zein da. Sardintzarra, hau da, influentzia asko izan duena, bereziki baifan, nola egin behar diren memeak, nolakoak izan daitezken, eta holan, influentzia asko izan duena, Komando al Boka, Euskal Meme egintzeko ia lehenengotariko kontuetarikoa, Komando al Bokatiko beste admin batzuk dira orain dauzenak masoien altuan, baina oraingo momentuan Komando al Boka ez deko besteak dekoten botere bezain handia, Salabardo, oso botere asko oso handia, eta hau bai, pizkat ilunean egiten duena, bera ez ditu jarraitzele askorik, baina bestean bere ingurukoen influentzia oso handiako. Orduan, ez zer datorkit burura. Zer? Ez que te pega tanto hau egitea asunen aurrean. Euskarako aurkezpen no ironiko bat. Literal, En plan, Edu, con sus oleadas del LOL, eta zu honi buruz hitz egiten klase guztiaren aurrean. Kurset neska, honek baitare ez deko jarraitzele askorik, baina influentziasko dauka, zirkulonen barruan, Sitpoz basatia, el Bocalas, el Leuntzias, el Bocalas, y de la Bocalaberinto. Hori da. Lehen deitzen zan Bocalaberinto, baina baneatu egin zuten, erzabatu egin zuten kontua, zertera zuten, sin más, Pérez. Eta hola, eta el Bocalas eta el Leuntzias ziren el Bocalaberintoko adminak, bi desberdinak, Baraka Ironi, Twitterren influentziasko daukona, Postoskorri, Glorious Navarre meme, Barbasarro, imágenes cachondas, eta Bilbao etarra. Hauek dira baifan, influentzia gehiena ditkoten, kontu asko, hauek historia asko dekote, eta pila bat itxein daiteke hauei buruz, baina ez deko denbora hainbesterik. Eta gero, kontenaren barruan, sartu ditut, jarraitzaile asko dituztenak, eta euskal meme egintzen barruan, batzuk gehiago, batzuk beste gutxi hau, dauzenak, baina ez dut erabakitzen zein izango den baifa, ez dut erabakitzen nolako izango den moda eta holan, eta soilik tipo kontenidua igotzen dute, eta kontenidu hori, influentzia asko izango du besteengan, pila bat, baino ez dute como erabaki horiek esaten, sabes? Ez dau como kontrol hori, dira, maketo bi, porque lehen deitzen zen Eto, baina orain borratu egin zuten, ez dakiz zer den, argoatzen zer zen konkretuki. Zango ziu, dela bideo parregarriak en plan ikutzen Instagram kontu bat, Infernuko espata dantzaria, Solomo Gangsta, hau ere kontu mitikoa, MMGintza, dela MMGintza berria, Eskalope Taragirre, Simaur Postin, dela lehen aipatu dana, Porrotzimaru, Sinchangang, el Jonan Frases, Trapnaldo, eta gero, hemen menzio oso berezia, HBSP Posting 2.0, dela Erandioko kuadrilla baten Instagram kontua, igotzen dutela, tipo, dira como el maquet, imaginau, ez maketu erbatea, baizik eta teje, Instagrameko kontu bat izango balu, baina oso famatu, baina erdia famatu bihurtzen da, ze denbora guztien gauzak igotzen ditugu, eta, pues, erakin bateko. Jendea. Gure etorkizuna. Praktikamente. Bota horrela. Masoiak. Lau dira. Esoteric Cho, Komando al Bokako admina izan zena, Zipaio _ etarra _ lehen aipatu dana, Horni Gorriti, beitare aipatu dana, eta, hau espero ez zana, Universo Galizia, Galiziar bat. Atxerritar bat gure espera guztia kontrolatzen. Eta hau ez da txantza. Erdiak el Zipaio etarra duela urte bat ez duela serie gotzen. Guztiak, hauek guztiak dira gehiago, kontrola da desde las sombras. Ikusten maduzu esoterikzo borrado egin du guztia, baina esoterikzo izan zen lehenetarikoa. Egiten memeak, euskaraz eta holan, lehenetarikoa, baina borratu egin du guztia. Eta berez beraiek gehiago egiten dute como kontrolatu behan dauen kontuak. Tipo, lehen aipatu ditudan kontu guztiak, pues horiek influentzia oso handia dekote, hau guztiak. Eta hau guztiak erabaki dezakete edo dekote hor como manibelas aukeratzeko zer izango den urrengo moda, urrengo baifa. Bot horrela.
Vale, orain dau, 3 filtro handia. Momentua, jarraitu esaten, memeo que flipas. Memeo. Txixarrenaz! Kumena jo nahitek irakasle. Da lehenengo, herriaren kontrola, gero, funtzionarien kontrola, eta azkenik boteraren kontrola. Hau da, lehen azaldudan bezala, herria kontrolatzeko erabiltzen dian erramintak, gero, funtzionariak, hau da, herria kontrolatzeko bidalieta dauden pertsonei kontrolatzeko dauzen erramintak, eta gero, botere, goiko botera kontrolatzeko dauzen gauzak. Hau da, imaginau, herriaren kontrola, gu izango inateke herriak. Eta hauek adibidez izango litzateke sare sozialak. Gero, herrian dauzenak izan daitezke tipo politiko, pero de baja, de poca monta, ¿sabes? Erabaki dezakete gauza batzuk non zer egin beraien herrian, bera alkateak dira, jo que se horrelako gauzak, ¿sabes? Baina ez dekotain beste poterik. Gero, botearen kontrola, botearen izango litzateke, pues gauz, pues, pertsonako oso garantzitu, tipo ministros, Pedro Sánchez, partido politikotako buruak, eta hola. Eta gero masoien artean, pues egongo da Bill Gates, yo que sé, Ibai, Txiki Ibai, Ibai Txiki Ibai, pues hombre, o sea, hori, ureltzen da, bota horregantz, ja josu gabe. Herriaren kontrola egiteko, dauz bi metodologio. Eta, hemen, gu gauzon guztiei, barruan gauz, honen barruan gauz. Herriaren kontrola, manipulazio pasifikoa dau alde batetik. Zer izango litzateke manipulazio pasifiko honen erramintak? Maketo Concelo, adibidez, Consello, Tractores.ironia, Fernando_Fanny account, Euskal Nightcore eta Maketo Erratia. Gu barruan. Gu azken finean ez gara pertsona bat, talde bat gara, eta gu, naizta nahi edo ez, manipulatuak gauz. Eta manipulatuak gauz, tipo, ia guztietatik. Pertsona ia guztien gandik, manipulatuak gauz. Eta gero, bestaletik dau, violentzia instrumentuak. Hau da, violentziaren bitartez, manipulatzen dituzten instrumentuak. Hau izango txeteke polizia bezala. Hemen, dauzen kontuak dira, Vox Nafarroa, Controles.ironi, lehen ikusi duguna, Recta Praxiteliana, EH News Resistance, dela, bueno, adibidez, ikusteko ja, Vox Nafarroa da, hori ikusten den, pues, Espainia eta Arrano Beltza eta Nafarroa da hori da como se dice esto, perfila. Gero goian da ona da EH News Resistancearen perfila, eta gero da, arratsaldean esaten duna, da Controles Ironiren, argaziet. Eta gero, Martin Berezien matxina da. Dauzen, erdia kontratzeko dauzen kontu ezberdinak. Bitu, Josu. Josu, ez galtza. Apur bat guztien txat. Hauek dira, Josu, azaltzen egon naz, herriaren kontrola, aipatu dudan lo de herria, no sé cuantos. Pues hau da, herriaren kontrola erabiltzen dian kontuak. Eta honen artean dau, Maketo Erratia. Izango litzatekela manipulazio pasifikoaren barruan. Zer dago, manipulazio pasifikoa eta violentzia instrumentuak. Eta manipulazio pasifikoan, bueno, hori ikusi dezakezu, Tractores Ironia, Maketo Consello, Euskal Nightcore, Fernando Fanny account eta Maketo Erratia. Eta gero, violentzia instrumentuak da Vox Nafarroa, Controles Ironia, Recta Praxiteliana, EH News Resistance eta Martin Berezien matxina. Vox Nafarroa, de hecho, zean, Instagram kontua gestionatzen hasi nintzenean, Asibarrekin batera, bakarrik jarraitzen genuen, garai batean, Vox Nafarroa Instagramen. Ez que, pues, konexio egon bardia, Josu, konexio egon bardia. Bota horrera, baina. Vale, horaren dau, hauek dira, erabiltzen diren kontuak, influencerrak manipulatzeko. Hauek dira, Launch Ironi FIFA 14 auso momentu, Zipaio Lop eta Ravertebral, eta Kogato Alboka. Baina ez dira animes ardiaz. ¿No? Ez dira emojis. Bai, el sol negro. Ministerio de Igualdad. ONG. Te lo juro, hemendik badirunea, dira albina sardiaz. Ez que hori da, Zipaio eta Raren perfila, baina sol negro batekin. Ez da, Launch FIFA 14
Eta kontu guztia FIFA amala gauzen dituzu, claro. Hemen izagotzen ditut. Eta Kogato Alboka, pues hori, ja hori erdi hilda dau Kogato, bueno, erdi hilda no, Kogato Alboka guztiz hilda dau, baina bere momentuan baita ere izan zen, pues hori, kontrol, manipulazio, instrumentu bat. Bota horrera. Eta hemen dau... No, brother. Gauza garrantzitsu deretarikoa direla, boterea, dominantza sekretua. Zer erabiltzen dute, alde batetik dago, BHIA hitza zambrada. Ez que kontxiente zara zu aurpegia tapatuta Bani ez. Ja, eta obvio nor zara, idiozu dago. ¿Entiendes? En plan, bueno, BHIA zambrada eta Minority Language B. Hau iti, alde batetik, behatzi zamblada da pizkat non igotzen dira jendearen artean dagon mezuak eta azkenan finean igotzen dira manipulatu nahi direnak edo gehitu nahi diren como jokabideak eta ez dira jartzen kendu nahi diren jokabideak, orduan manipulazio instrumentu ikaragarria da. Eta gero bestaletik dau Minority Language B dela ia baten bitartez sortutako neska bat que beraien perfila teorikoki da estatu batuetako neska bat, baina ez da reala, da ia batez sortuta. Estatu batuetako neska bat euskera arbasoak dituena eta euskera ikasten ari dena eta hoi gortzen ari da eta orduan guztiak dauz pizkat babuseando. Vale, bota horrean nahi baduzu. Eta hau da piramidik kanpo dagoena. Bean, jarraitzaileak egongo lirateke. Tipo, kontu guztien jarraitzaileak. Sustentua. Gero, alde batekin dauz independenteak, hau da, megintza barruan dauzen pertsonak, baina triangelu honetatik kanpo atera direnak. Dauz sistematik kanpo. Independenteak dira. Eta gero, beste aldetik dauz etxaiak. Ez dauz sistema barruan, etxaiak direlako, baina como kontekstu berenaren barruan dauz, etxaiak direlako, tipo, azkenan memegintzaren zati bat da, honen kontra egitea. Vale? Eta jarretzela baita ere, pues, kanpok dauz, behaiek dira jarraitzen dituztenak. Da, boterak ematen dituztenak, baina ez da... Bota horrela, bai. Etxaiak. Dekogu, poskorra, hilegin dana, memeada, anelindane, argazirik ez dauzenak, kurba praxiteliana, eta gero dauz, CP. Dakiro zer den CP? Club Penguin. No. Bueno, hor notizia bat dau, eta horri buruz da, eta dauz Ruben Etxebarria eta Lupe _Pelukera. Hauek dira, bi kontu, Ruben Etxebarria da Mr. Bizkaia izan den gizon bat, eta hau da, esan dezakegu CEO de CP. Zuek ulertzen aldo zuena edo zutena, CP buruz zer den. Bota horrela. Eta gero independentak dago Ukrania jala, mercadonachavista.png eta Unai Goitia. Eta hori dira, pues, guztiz sistematik kanpo dauzon jendea. Unai Goitia adibidez Twitterren aktivitate oso handiako. Ze, pues, imaz da Euskal Kirolak egiten duen mutil bat, eta oso majua. Baina hori ez dau como sistema barruan. ¿Por qué no hemos revisado? En fin. Gara, lan egin marko dut, que remedio. Gara total, censura, censura. A ver, dago, argazki bat, que... ¿Zein? Soberan dago. Hombre. Zein. Bueno, pues ya bukatzeko, ¿no? Vale. Bueno, eskerrik asko benetan gaurko zuzen... Oye, pues ni tan mal gaurko zuzen. Vale, egon da contenido, egon la farrera, no, en plan... Quieras que no, igual cosa chiquitatu behar dira, pero bueno. Esan barrut que egon da variedad. Egon da racismo... Egon da Lady Gaga... Hemos tocado los palos. Es un racismo, ¿no? Bueno, la N palabra... Pero ahora es de jartzen. Las testigos.
Ba bueno, berriz ere, eskerrik asko. Gaurkoan, hemengo zuzeneko... Lehenetik egon da duten La gallina turboqueta. Buah, ese tema es la hostia. La gallina turboqueta. Sí, ese tema, eso es hautzen. Bueno, eskerrik asko igeltxetau, eskerrik asko suspektai, norbai, Spiderman, eskerrik asko guztioi, egon zareten guztioi, urrengo estiralean. Espero dut zuzenen maketu gota urrengo estiralean. Eta ia urrengoan Bilberroken gauden. Gutxienez. Ia lekua ez badiguten kentzen. Eta... Patadas. Claro. Deituko dut astelenean. Ia ber, uste diatena reservatzen. Eta bueno, musu handi bat. Ez dakiz ere esango nuen. Igeltxetau, nola ditzen zara Twitterren. Te quiero seguir, Igeltxetau. Lady Gaga imperio handiago bat sortzeko, no? Igeltxetau! Ojo, meitzen dela, izan azken gauza! Jarraitu Igeltxetau, kapital dut bat naiz Twitterren, musu handi bat zuretzat! Eta beste ibe!